Erñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Kaixo eta ongietorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Kaixo eta ongietorriak geroz eta gizarte distopikoagoa den honetan, kultur sano batengatik edo lanean darraigun podcast txiki hontara. Eta, ongietorriak ere ona etorri zeatenak, eta gaur, guri musikaz hastea gustatzen zaigunez, txalo bat eskatuko dizuet gaurko gonbidatuarentzako. Beti bezala, gero elkarrizketa dator, Ilargi. Telefonoaren soinua edalontzi baten haustura aurpegian malkoak ume baten oiua Zenitartekoz betea besarkadak lore koronak begirada goibelak kaxaren jeitxiera Ilargi, zer moduz, ongi etorri? Ondo, hementxe. Duela desente itzen genuela, uste ekainean nola, ona etortzeko, eta ikusten duzue gu kontzertuan lotzen ditugula Kriston Margenakin.
Jo, orain justo euria Bai, kriston euria. euri zaparra hasi du, jende gehiago etorri bat zuen, baina kalean harrapatu ditu euriak eta ezin dute etorri. Bueno, lehenengo gauza, normalean eskatzen diegu gonbidatu, hortan ni oso txarra naizenez, eskatzen diegu gonbidatuei beren burua aurkezteko, ezagutzen ez duten entzako. Ba, bueno, ni Ilargi naiz, Lezoko abeslari musikari bat, sortzaile bat, esango nuke. Eta, bueno, besterik gabe, erabiltzen dut musikan ere barruko gauza kanporatzeko. Eta pixka bat hori naiz. Eta nola hasi zinen musika, zer erakarri zintuen edo? Ba, bueno, egia esan, txikitatik gustatu zait musika, ez dakit, txikitan jagoatzen dut, euparitu ziatela mikrofono arrox bat, dela Barbie edo lako zehozer. Eta biltzen nintzen etxetikan kantatzen, abesti mitikoa, Lokaleko Leiotik eta olakoa. Zer markatu? Lokaleko Leiotik. Hau nere garaiko entzaz, eta olakoak ere bai, Maria Isabel eta olakoak zekaro. Bakizute zein da Maria Isabel. Izen ez. Antes muerta que sencilla. Pues olako gauzak, eta nik beti ikusten ditun, eta esaten nuen, jo, nik bai nahi dut kantatu, eta hori mikrofonakin, ez dakitze, gero apuntatu nintzen musika eskolara, lezon, eta horra nintzen trikitixa jotzen, trikitixan kantatzen, eta hola. Bino, bueno, ja... Baina hori zuk aukeratuta, edo izaten da gauza bat gurasoak esate dizutela, igual tori trikitixa. Ez, nik aukeratuta gaina kuriosoa da, bueno, nire ama dago, da nahiko anti-Eliza eta horrela. Eta orduan barotzen zuen pixkat, hau ez dut inoiz kontatu. Hortarako zaude. Bai, baina, bueno, jasi naizela, eta lotzen zuen pixkat, ez dakit musika eta koroa eta olako gauzak Elizarekin. Orduan eramak, hasiera batean ez zuen ni musikara jutea, porque esan zuen, aberra bain hau bihurtuko den hau superkristau bat, hola jungo da egunero mezara, jo, kese. Eta, baina nikin super insistente, nahi nuela, eta horrela, eta gero, hori lehenengo musika eskolan sartzeko, solfeo itera. Eta gehi aukeratu bergen un instrumentoa, eta ni beti izan naiz nahiko parranda zalea. Eta orduan esaten un trikitixa, parranda, perfecto. Zula sai, hemen gaude zirkulo berdin. Bai, ez? Eta hola hasi nintzen, trikitixa jotzen, nik imaginatzen un jutea, trikitixakin parrandetara ez dakitze. Gero noiz inoizkun parrandan trikitixakin, zen karo gainat, trikitixak 3.000 euro kostatzen ditu, parrandan ateatzeko gaizki. Eta, bueno, eta gero ja, hasi nintzen... Auzoko jaietan, edo? Bai, bino, bueno, eguerdiko pote bat. Bai, bino... Ez da berdina. Ez da berdina. Eta hori, eta gero ja, bueno, hasi nintzen, nola, nera bezaroan, ez dakizer, ja, nahi nitula kantak egin, no seke, eta trikitixakin egia da baitere zaila zela kantatzea, bai kantatzen genula eman alditan, mino mikroakin, mino, karo, nere txean jartzen nintzen trikitixakin kantatzen, eta, zan, imposible. Eta orduan hasi nintzen gitarra jotzen, utzi nun trikitixa, batean esan ume galdaketak, eta gitarra. Eta horra hasi nintzen ja, abestiak iten, erakutsi zian gitarrako irakasleak, nola harmonikoki nola iten zien, eta bar, eta horra hasi nintzen pixka eta abestiak iten, ez dakize? Zeurtekin? 14-15. Ez que nera bezaroa hor, atopes intensidad. Da bizka tokatzen dena. Ala ere, esan dezu zurea ama, zela nahiko Elizaren kontrakoa eta horrela? Bai. Bale, baina zure aitak abesten zuen eta non? Bai, bueno, Elizako koroan. Eta egia da, bueno, nere familia, nere aitaren aldetik dia nahiko, bueno... Kristau. Bai, eta ni ez, Osea, neri bataiatu ninduten txikitan, familiagatik, eta gero ja nik, esan ziatenean, ez zuin jaun hartzean, nik esan, bai, oparien gatik, orduan ez. Nere amari etorri zitzaion superrondo, niko esateko ez, eske, errespetu falta bat daitea jaun hartzea, ez zu sinisten, ez dakitze. Eta merkeago ateatzen zitzaien. Karo, nien eiz jun Euro Disneyra. Bueno, jun nintzen gero, pero txikitan eiz jun Euro Disneyra. Ja, bueno... Jo, bueno, okurritzen zait, zure abestiek badaukate transfondo markatu bat, gero sartuko gai batzuetan eta bar, baina ez dakit aurkeztu nahiko zenituzkeen edo utzi publikoak ulertzea nahi duen bezala. Bueno, pixkat igual
kontestualizatzeko edo, bai kantuak diela, bueno, kantatuko dituan kantuak dira azkeneko diskokoak, beldurrarekin dantzan izena dula, eta, bueno, bai kanta guztiak atea ziela nire beldur batetikan. Osea, kanta guztiak ez dute esplizituki beldur bati buruz hitz egiten, edo nire beldur bati buruz, edo nire bibentzia bati buruz, bino bai denak atea diela nire beldur batetikan. Eta, bueno. Eta lehenengo abestia zaren inguruan zen? Nire lehenengo abestia da eriotzaren inguruan, niri eriotzak kriston beldurra ematen dit, osea, pentsatzea, naizela existituko edo horrela. Baina, bueno, oraindik gaztea naiz. Eta... Gaztea zaralako. Normala da hori. Bueno, igual horregatik. Normala da. Ez dakit. Eta orduan, pues, ematen zian kriston beldurra, eta nik uste dela beldurrik handiena, eriotza. Eta hortik anatea zen, bueno, azkenian da kanta bat, ez? Deskribatzen dela pixka bat, eriotzaren inguruan, edo norbaitan eriotza gertatzen denean sortzen dien irudiak. Eta, bueno, pixka bat, askatzeko ondo etorri zitzaidan, en plan, hori, kantatzea hori. Leno kontatu dizut, nola diren gaur egun bizi dugun egoera dela eta batez ere gazakoaren, eta karo, noiz ospatuko dugu zure urtebetetzea, aurrak non daude, eta hori dena beti gogoratzen dira, ikuste ditugun irudiak, eta gazatik iristen dianak. Bakoitzak ere bai esaten den bezala, ez? Bakoitzak egiten du abestia berea, bere modura, eta bar, eta... bigarren abestia ere, pixkat erlazionat dago zurekin. Bai, dator pixkat, niri beldurra handia mateita agurre esatea, askotan baita erlazionatua dago pixkat eriotza eta agurre esatea. Eta kasualiez, letra unik enun idatzi zuen nire osaga batek, Juan Ramón Macuso dela poeta. Eta esan zian, idatzi zian letra bat eta benga, nahi dezuna. Eta xeran enun ulertzen ez dakiz zer, baina bueno, gero pixkanaka junintzen ulertzen eta ginion. Melodia bat, letra horri, eta konturatu nintzen, zegoela oso lotua nire agurre esateko beldurrarekin. Azkenean hitz egiten du agur bati buruz. Vale, agurrera. Bai. Goizero esnatzen naiz. Zure ametxekin eta beste bihar bat nahi dut esnatzerakoan eta joan ibilierori zure begietan korapilatuta haizean lo egin esnatzerakoan zurekin Brentsoan logela hartu loaldian gelto
Bueno, hemen beldurrarekin dantzan diska aurkezten zabiltz, baina aurrez ere, naiz eta oso gaztea zeran, beste diska bat ere atea zenuen, 2019an. Bueno, atera 2021. Osa, hasi nintzen sortzen 2019. Vale. Killasisa. Bai. Eta zer esan nahi du killasisa? Ba, killasisak nahi du esan, ilargi lorea edo, ketxuan. Eta gauza da, bueno, niri loreak asko gustatzen zaizki, de hecho, dazkatatuak hemen lore batzuk. Eta, eske, kontatu berdetena. Bueno, eta... Kontratuan jartatu. Eta, orduan, ba, niretzako zen nire lehenengo lorea bezala, ez? Eta orduan, ba, iruditu zitzaidan, osea, nenbien bilatzen izen bat, englobatzen zula pixkat lorearen kontzeptua eta ilargiren kontzeptua, zen ilargi deitzen naiz, eta, pues, horregatik. Eta orduan, ba, bilatzen ez dakitze, ba, aurkitu nun killasisa izena, eta interesgarria iruditu zitzaidan, pues, izen bat hola hartzen zuela, osea, englobatzen zuna ilargi lorea, pues, nire lehenengo lorea, baita ere sonorikoki edo gustatzen zitzaidan, eta ba, erabakin horrela ditza horregatik. Markatu zaitu zure izenak? Ba igual, bai, Egia da askotan esaten diatela, ondo, en plan, ondo dakidala izen hori, ze askotan ilargian nago, baina bai, igual esatea pixkatola bohemia edo ez dakit nola deitu. Ba igual, bai, ez dakit. No, baina, kuriosoa da, denak izan dezakegu erakargarritasun bat ilargiarekiko, baina, ja, markatuta zaudenean ilargi zen, eta, oza, egunero, entzute dezuniz bat da, orduan, agian hor badago zerbait? Bai, eta bueno, egia da niri izarren kontua, eta ilargi, eta zerura begiratzea gauetan, eta hola asko gustatzen zaidala. Ez dakit. Orain batean imaginatu dut duo bat egingo bazenu eguzki izeneko neska batekin. Edo izar. Bueno, eta 2022an ez dakit zergatik erabaki zenuen halako monografiko bat egitea beldurraren inguruan edo disko kontzeptual bat. Bai. Zergaitik? Ba, ez dakit oso, osea, izan zen zerbait juntzena sortzen, egia da, bai, interesatzen zaidala asko konturatu naiz lantzea, ba, gauzak, ez dakit, dantzertin nahi bezkarreran esaten ziguten askotan, ez? Trabaja desde tu herida edo horrela, ez? Eta pixka bat jutea, como neri zerk eragiten nau, pues beldurrak, ni oso beldurtia naiz. Eta hortikan ez dut piztu zela pixka bat interes hori, pues erabiliko ditut nire beldurrak disko bat egiteko. Eta lanketa, osea, interesgarria izan zen niretzako, ze azkenian, pues, inun pixkat introspekzio ariketa bat ikusteko ze beldur nitu nik nire barruan, ez dakiz zer, eta gero hortikan, ba, sortza historio bat eta ikustea, ba, horrek zertan aldun evoluzionatu eta bar, ez dakit, osea, niretzako asko ikasi nun, kantak egiten, baita ere nire gauza ezberdin asko ezagutu nitun, eta ez dakit, osea, pixka bat hori izan zen. Orduan ezan gauza kasual bat izan, osea, ezan hasi zinela abesti batzuk egiten, eta ostra, hemen dago nexo bat, unio bat, eta ez, da, asiratik jaz planteatuta zenuen beldurren historia. Bai, osea, azkenian, bai, erabakin numengan, nundikan hasiko nahi ziten, ze, bai, pues, ba, kantako egiten ditut, eta askotan gatzen dira hor bino, nahi nun, abiatu ja zerbaitetikan, osea, azkenian hori, karreran ere horrela lantzen genitun gauza asko, eta igual, horregatik. Eta gero bai ja kanta bat egin nuela, ja englobatzen, osea, beldur hori eta... Bai, diskari izena ematen dira. Hori da. Eta gaurko kontzertua bukatuko dezu abesti horrekin, eta bar. Kurioso iruditzen zaitzeren, beldurren diska bat izatea, osea, izan da ere, ez dira denak beldurre ematen dizuten gauzak, baizik eta batzuk dira ausardia lan bat bezala, beste batzuk ez dakit mingarriagoak edo izan daitezkenak eta bar, baina ez dira sentimendu berdina. Ez. Eta musikalki ere bai batzu dira laiagoak eta naiz eta dena beldurraren inguruan egin. Bai, ze bueno, azkenean nik uste dut hori, osea, bari, nahi interesatzen zitzaidan etzan beldurrei buruz hitz egita, baizik eta bernere beldurrek noraino altzuten evoluzionatu, ez? Eta hori, eta azkenian ere, bizitzan ere gertatzen zaigu agian beldur batek eramaten gaitu beste zerbaitetara ez dula zertan izan behar negatiboa. Orduan, pixka bat hortan ibili naiz. Kuriosoa da. Neri berdina pasatzen zitzaidan lotxakin. Neri lotxa ematen zidan.
denak. Neskekin hitz egiteak, kamera baten jartzeak, eta bira, hemen aurpegia ematen, Baina, bueno, ezakit, hortik zerbait ateratzen bali badezu, bueno, indartsu eta zorionak. Urrengoa bestiak badu, bueno, dominazioa. Bai. Eta zuritzuko dizut aurkeztu nahi dezun edo ez? Bai, bueno, dominazioa azkenian, bai sortu zela, nahi, kristomeldurra emateik nola kontrolatzen gaituzten. Azkenian ez dugu pentsatzen askotan nahi deguna, pentsatzen dugu instituzioek markatzen digutena edo komunikabideek, bueltatzen pixkat Palestinaren zehara, jende askok, sortute ez eske palestinarrak eske altxatu dira orain israeldarren kontra eta lehenengo gauza da konflikto bat datorrena duela denbora askotikan, Israel ari da Palestina inbaditzen, osea, bino, gero bakoitza, osea, ez base, ikusten badezu bakarrik, Telecincoak esaten dizuna, izango zera super pro Israel barkatu. Eta orduan beldurra emateit, nola, hoi, kanpotik dagon kriston gaitasuna gu manipulatzeko eta menderatzeko eta ikusia bai pandemian, osea, deshumanizatu da jendea pila eta gertatu dira gauza batzuk ez diela normalak. Osea, egon da jendea hiltzen bakarrik ospitaletan eta bar, eta denok onartu dugu, zeba esan digute, ez eske dago virus bat eta ezintza atera, ja bino eske. Ari da pertsona bat hiltzen bakarrik, ari gara gure senideak hor bakarrik uzten. Eta orduan, hortikan, beldurrerretatikan, sortu nun historia moduko bat, datorrela distopia batetik, utopia batera ez, aldugu utopia bat jarraitu, ez dakit mundu behago batiteko. Eta pixkat da, nola mundu distopiko batean denak daudela, ez direla, ez dutela eske pentsatzen, pixkat alienatuak eta nola pixkanaka elkartuz, dijoazten kontzientzia hori hartzen eta egiten duten sistema horren aurka. Aurrera. Dena grisia da, eguna eta gaua berdinak, kaletik ni bezalako milakin, ta batean gurutzatu egin gara. Dominazioan erori gara, dominazioan erori gara. Begirada gurutzatu zaizkigu, kontzientziadun bakarrak jala dirudi, elkarrekin besteak esnatuz, oazen boterea suntxitzera. Dominazioa suntxitu dugu, dominazioa suntxitu dugu. Orain denak bakoitza bere kolore eta esentziakin pentsatzen aske gara. Dominazioa suntxitu dugu, dominazioa suntxitu dugu, dominazioa suntxitu dugu, dominazioa suntxitu dugu. Ez dakit ja gizarte distopiko batean ez gauden ja, Ni uste baietz. Geroz eta antz gehiago du honek Orwellen 1984 hori. Medioak gezurrak esate dituzte, politikariak hipokritak dira,
Bai. Ze gizarte daukagun. Eta batez ere, hori, Gaza edo Ukraina, ez dakit zergatik Rusiarekin egin zana, ez dakiten Israelekin, Bai. badakit zergatik ez, baina... Bai. Baina... Bueno, ikusten da baina bai Eurovisionekin, mundu guztia dago atopo Eurovisionekin, eta hor dago Israel. Baina eske beti egon da, porque duela urte batzuk bai Eurovisionek irabazizun Israelek, eta ze ondo, porque indu bulinaren aurkako kanta bat. Tio, idea, Palestina bombardeatzen, Jendeak ikusi beharko luke tipa horrek egin zuen bideoklipa, ikusteko bertan ere bai misilak eta agertzen diala. Baina ahaztu egin nahi dugu. Bai, eta azten dugu super errex. Nien naiz inoiz izan Eurovision zalea, baina... Ez ni ez da ere, baina bueno. Eta horregatik nien naiz izango botatzen duen horietako bat, eta jendeak azkenean botatuko du, eta egongo da hor goian. Ezakit zer pasako den, hau grabatzen gaudenean oraindik ezakigulako onartua izango den, ze orain problemak izan ditzazkete politiko egia delako letra. Baina oso nazkagarria da letra, ze daude loreak bezalako hitzak erabiltzen dituzte, eta loreak deitzen dira Israelek hildako pertsonak. Lurrean uzten dutelako lore itxurako zauri bat. Hostia. Eta horrelako letra dauzkate. Eta horregatik rekurritu da abesti hori, eta ez dakigu zer pasako den. Espero ez agertzea, baina oraindik ez dakigu. Tira, bueno, txipaldaketa, pixkat arte estenikoak ere bai ikasi dituzu. Bai, dantzertin ikasi nitu. Eta noiz hasi zinen? Eta hasi nintzen 2018an, eta bukatu nun 2023an, bai. Horbarrez, zerbait pasada. Nere klasekoa izan da, Amaia. Ondo pasatzen duten. Bueno, etxean hobeto, elkarrekin bizi ginean. Pixukidea zan. Bai, pixukidea klasekoa dena. Galdera bat egin nahi diozu? Torrena ez? Beldurra ematen dite. Aber gero tokatzen zaion bera izka eta... Bueno, baina, arte estenikoak ikasi nahi izateko, ezakit txikitan edo imaginatzen zenun? Bai, bueno, nik neukan kriston imaginazioa txikitan, neukan lagun imaginario bat, imaginatzen ditun historioak, de hecho baita ere... Goratzen zea berataz? Ni ez. Esaten zizuten. Esaten zidaten, eta igual esaten nuela, ez eseri hor dagoela ez dakize, gainazan, izen bat superarraro ez diagoatzen, etxean bino bai, en plan, kontuz, iso eske dago hor lotan, osea, bueno. Itz egiten ez du zure burua beldurra emango bat zenio bezala. Bueno, neukan perla bat hor. Eta bueno, eta hola, eta gero ere, osea, hasi nintzen antzerkia egiten, 6 urteekin, zen ere LH batek, bueno, eta biko irakasleak esaten zunik antzerkia inbernula, porque beti nahi nun egon, antzerkia egiten klasean, gero bai, ingo genuen 7 antxumeak, eta nini izango nintzen antxume bat, eta nire ama jostuna da, eta, bueno, eta orduan nijo nintzen etxera, eta esan nion ama behar dut, antxume baten jantzia. Bueno, nire amak intzian, porque baitaren nire amak segitzen zian, eta, karo, gertu nintzen ni. Klasean antxume jantziakin, karo, inorketzun arrobarik eraman, osea, izan zan ere perlada. Eta... Osea, ez zinaten jantzi behar. Baina, nik ja esan, pues ni antxumea izango naiz, pues nik behar dut antxume baten arropa bino. Denan, intzizkian, eskularruekin hola antxume erankak, pasamontañas moduko batekin, baita antxumaren burua, osea, denetik. Eta ja horri irakasleak esan zuen, igual aurronek antzerkia egin behar du. Osea, karo. Zeun anuntzio bat, orain ez de goratzen, berdin du. Goratuko. Goratzen dezu, alako... Ez dakit zuri erakartzen zizuen antzerkia egiteak, edo pelikuleran batean ikusten zenuen zure burua, edo... Karo, nahi gertatzen zitzaidan Maite Kutxuna, hori bai dela nere epokakoa eta bakarrik nere epokakoa, porque ez dute bota ez lehenago ez geroago. Eta, bueno, zan tipo telenovela bat aurrentzat, zan Mexikon uste iten zutela. Eta euskeraz, ETV baten orduan, porque etzegon ETV 3. Eta esaten ziaten neukala protagonistaren antza. Orduan nik ja esaten, bueno, eske ni naiz hemen Maite Kutxuna,
Gaina horrekin ere ukinun kriston paranoia, porque ni sartzen nintzen pila bat historioan, eta Maite Kutxunaren ama zegon hilda, eta gertzen zitzaion batzutan, leku superideal batian, eta karo, nik orduan pentsatzen nuen nire ama hilko zela. Eta orduan esaten nion, nire amari, eske, hiltzen batzea etorri bisitatzea, bale, ez dakit, osea, ni negarrez, pentsatzen nire ama hilko zelakon, pentsatzen nintzela Maite Kutxuna ere, bueno. Baina, orain dena ondo, Hola, sai. Jo, mira, orain hitz egiten zenean, gogoratu dut anuntzioa. Lehen etorri zait burura, usted gertatu zitzaizula oso antzekoa, anuntzio bat zegoen oso ona, mamá, que mañana tenemos teatro, y tengo que ir de Castor. Y me lo dices ahora? Eta, karo, gauean, ama, josten, mosten, no sé qué, Castor, eta gero, ikastolara doazela, castores, vamos a Belén. eta anuntzia da horretara, eta pixkata hori, aur batek esaten dizuna, eta... Karo, ez da kaso egin behar beti. Eta igual, dei bat, aizu, jumardu ontaz jantzita, bai? Hori da, bai. Edo orain gurasoen telegrama, WhatsApp. Karo, eske hori gure garaian ez egon. Bueno. Orduan bi aldiz egin dezu antzerkia txikitan eta... Osea, hori, txikitan horra nintzen horratzen, lehenengo, gaina nintzen txikiena, ze beldurra ematen ziren ni hor sartzea, ze nitun 6 urte eta ber jakingo nun irakurtzen, oez? Bino, bueno, osea, banekin irakurtzen, eta ordu ninun, osea, inun aurraren papera, de hecho dakate mentatuaje bat, dela ni lehenengo, osea, inun lehenengo pertsona hori. Eta gero ja, bueno, ingenun beste antzeslan bat, izan nintzen txori bat, gero beste batean garbitzaia, eta gero ja talde hori desegin zan, ninditu niena 12 urte dola. Eta ardun hor utzi nun antzerkia, eta 15-16 urtekin hasi nintzen kanto iten Margalto Lagirreren laborategian dela. Eta hor ja, esan, pues venga, sartuko naiz berriz antzerkira. Eta hor konturatu nintzen nahi nula antzerkia ikasi. Eta gero ja, hori, initun sarbide probak, sartu nintzen da antzertin, ezagutu nun Amaia. Antzerkia Bilbon? Bai. Eta hori dagoenarekin, ez? Bai, hori da. Izena bakatu? Amaiakin, hori da. Eta, bueno, datorren abestia pixka garai hortati dator, pixkat polemikoa dana, baina gero igual esplikatuko dugu abestian ondoren. Vale. Jendea jakin dezan. Vale, berriro afinatu berde. Gomendatuko dizu eta afinatu bitartean, entzuteko letra, ze badauka estribio bat niri zirrara sortu ziana, eta, karo, gero bideoklipa ikusita zirrara hori handitu zana, eta gero historia jakin da, bera, zentzu. Gizaki gisa jaio, emakumea hazi, tartearen izenean, panpina sentiarazi, panpina txotxongilo, mustroa zuzendari, antzezlana hastear da, bere eskuetan gaude. Oiukatzerik ez, artearen sonkek, loturik gaituzte, ezenatokian gaude, funtzioa maitu da, publikoa zutitu da, baina txunditurik gaude, mustroa txalotzen dute. Txaloek esnatu gaituzte, sokak sentitu ditugu, telkarren artean lotuz, sokak suntsitu ditugu, irtera ateetan, gulaguntza eske, publikoak bizkarra eman, mustroaren gana jo dute, bearekin otzan daude,
Ez dakit deskribatu daitekeen abesti hau diskoko hita bezala. Ez dakit jendearen gehien gustatu zaiona, gehien impactatu diona dan. Bueno, izan da, osea, bueno, niretzako momentu honetan bai dela garrantzitsuena, eta nik uste eta hasieratik izan dela garrantzitsuena. Eta bai, agian jendeari egia da, igual gehien konektatu duena bestia edo gehien iritsi zaiona bestia izan daitekela. Pertsonalki, estribioa entzuten, eta lehenengoan, entzuten kuriositatez, ja mustroa txalutzen dute, hor dago giro bat egita dizu, ze pasada? Eta gero entzun dezakezu berriro abestia eta bar, baina estribioa ja deigarri egiten zaitu, eskatzen dizu atentzioa. Bai, bueno, azkenian kanta hau sortu zen, dantzertiko garai hartan, bizi izan genituen, botere abusuak, irakasle baten eskutik, gainea zan, como esaten den bezala, un sekreto a voces, osea, mundu guztiak zekin tipoak egiten zula, bino geho iristen zan zuri klasea ematera, eta manipulatzen zizun, zuk pentsatzeko berakiten zuen guztia justifikatua zegola, zentzua zekala violazio batzuk improvisatzea, esan zigun behin bai, gongo balitzen apagoi bat gizon guztia jungo ziela violatzera, porque hori da naturaltasunak edo naturak esaten duena, eta gu iritsi ginen normalizatzea guzti hori, edo tipoak hori, Instagrametik eta WhatsAppetik hitz egitea, eta bar, juerga batean ere proposatu zion nire bikideri trio bat egiteko, eta bar. Eta guazi ginen, hori dena normalizatzen, bai esaten zigutela, kontuz honekin binogu, eske supermajoa da, eske konektatzen du pila bat gurekin, ezakize, asko ikasten dugu berarekin, eta horrengo urtean ja, berriz emazizkigun klaseak, berriz berdina gertatzen zen, niri adibidez, ni hain nintzen interpretatzen monologo bat, eta hasieran irakasle bat zegoen klasean berataz aparte, eta esan zian ez, oain sentitzen dezu hotza, eta simaz, jonbertza, jendean bila, nahi ezulako jendea bilatu, eta barreta, bale. Juntzan irakaslea, eta esan zian, probatuko dugu beste modu batean, orain, hasiko zara zu ikutzen, eta ikutzen zarenean, hasten zara katxonda jartzen. Eta nik egin nuen, super normal, eta gero konturatzen zara hori dena ez dela normal, edo niri behin esan zian, no, eske jonbertzea 43 urtekoen bila ez dakize, osea. Gauza batzuk nik 20 urte nitun, osea, etzekala zentzurik, tiboa gero WhatsAppetik izketan guri, en plan kolegeo, baina gaizki. Eta orduan azkenian ja konturatu ginen, hori dena etzela normala, eta erabaki genuen, kejatzea... Errektorea edo zuzendaritzara edo, eta zuzendaritzak hasieratik egin zuen gure alde, baina irakasle guztia jarri ziren gure kontra, gainontzeko irakasleak esan ez eginela egiten una caza de brujas. Azkenian, tipoa, eske garrantzitsua da, berak asko daki, badaki zergatik egiten dituen gauzak roiola. Eta azkenian, lortu genuen guri klaserik ez ematea, ze azkenian mamertzigun klaseat, eta gaina esaten genuen, osea, justo kejatu ginenak berarekin ondo eramaten ginen. Osea, ze batzutan igual mania diozun bati alduzu pentsatu indegula joditzeko edo, bineske, gu ondo eramaten ginen berarekin, eta ez genekan inungo interesik, osea, guretzat eresiago izango zen isiltzea, eta kristonotak eukitzea, eta gero lan eukitzea. Eta, hori, hezkuntzak ere intzun ikerketa bat, eta bar, eta, gero gertatu zen hezkuntzak utzi duela dena airean, tipoa junda beste eskola batera klaseak ematen jarraitzera. Gu gera, dantzertin gera, las malas, Ze kurioso, eta las locas. Berdina pasatzen da Eliz gizonekin. Bai. Ezakin non dago, problema dago, beste leku batetara emate dute eta ya está, se supone. Eta ya está, bai. Eta orain tipoa, hori dago beste eskola batean, zuzendu ditu antzeslanak, dago estatu mailan giratzen, eta dago hortikan abusatzaile bat, eta bat baino, osea, hau baldin badago, izango dira 1000, suelto eta gaude, emakumeak arriskuan. Bai, aurtengo Goia sarietan bai egon da denuntzia bat, zuzendari baten inguruan, eta... Bakizu, hau kontatu zenianean, hasieran esan un, keo varios, tipa hau. Gazte izan da, eta ze ausarta. Baina gero, claro, dago esaldi bat, ohikoa dena, queremos ser libres, no valientes,
Eta ze behartuta zaudeten emakume batzuk ausart izatera. Edo behartzen zaituzte. Bai, eske mierda da, osea da, en plan, ezin gara ibili, osea, gizonak ez dira ausartak izan behar seguru ibiltzeko, eta gu ematen du, ausartak izan behar gala seguru ibiltzeko, eta eske ez daka zentzurik, horrek. Mino, hola dago eginda gizartea. Eta diska ateratzen nuen nota jaso aurretik, uste? Bai, gauza... Osa, ez zenun itxoin ez da ere. Eske nik gauzak ez ditut asko pentsatzen. Eta nire amak esaten zian, ilargi kontu, ze, bueno, ja eukinun arazoak suspenditu nun asignatura bat, ez dakiz zer, sospechoso, baina bueno. Eta justo gaina neukan asignatura bakarra irakasle, osea, asignatura horretako, porque ja gatu nintzen, oi bakarrik TFG eta asignatura batekin. Eta asignatura horretako irakasle titularra edo, zan bere oso laguna, ez dakiz zer, eta nire amak ilargi kontuz, ez dakiz zer, eta mera suda, ateako dut, bino, elkarrizketan tantaola enun hau kontatzen, porque, karo, atea bernun karrera. Eta, bueno, total, igual, asignatura penkatu zian, arrazoirik gabe, gero inun rekua eta aprobatu nun, TFG-an ebai jarri ziaten nota bajoa, bino aprobatu eta jazta. Bino bai, enun pentsatu asko. Zer da TFG? Trabajo de fin de grado. Ah, vale. Euskeraz da grala, ze gal deitzea da pixkat. Orduan, grala. Bueno, ez dakit, ondatik, irakaspenik atera duzun. Azkenian garrantzitsua dela elkartzea, arazo baten aurrean, ze guztet, hori izan zela atera genuna, elkartu ginela pila bat eta ingenula egoera horren aurka, eta ez garela isildu behar, eta ikusten badegu zerbait dela injustoa, kejatu behar gegala, hasieratik. Osea, eta ja askotan pizten baza igual arma zerbaiten gatik handela. Osea, esaten dute, ojo de loca no se equivoca, ba hori. Osea, eske, askotan, bai ematen du ez, eske, igual ja naizuna malpensada, eta, bale, batzutan igual bai. Baina, eske, askotan olakotan, gorputzak jabadaki, zerbait gaizki dagola, eta entzun behar zaio gorputzari ere. Eta hori, eta salatu behar dela, eta ez dela beldurrik euki behar, normala dela beldurra, zenik bai eukinun beldurra, baina eske, azkenian beldurrak boterea ematen dio tiporri. Eta abusatzaile guztiei eta erasotzaile guztiei boterea ematen die beldurrak. Eta horretaz baliatzen dira, ze azkenian boterea zerbaitei, osea, inguruak ematen dio boterea zerbaitei, osea, askotan zergatik dauzkagu erregeak, ba, eske denok sinisten dugulako erregea egon behar dela. Pues, abusatzaileekin edo horrela, pues, baien boterea badenok gizartean daukagulako barneratua gizonezkoek edo daukatela boterea, eta denok ematen diogu boterea gizontasunari edo. Oso ondo. Gero demagun, hau pasatzen dela, zu aurpegi ematen balin badezu ere bai da, etxean suposatzen dut daukazula, bueno, ez dakit, apoio bat. Bai. Gai hori eraman badezu, hau pasatzen da, eta gainean, bigarren buelta da, gainean abesti bat egingo dut, honen inguruan, eta esate dizute, zati, batzuk egongo dira esan dizutena, a ber, frena, igual no te conviene. A ber, bai, egia da nire etxean beti politika gondela oso presente, nire aita izan zen HBko alkatea, nire ama ebai bilizan, torturatu zuten, guardia zibilek eta bar. Orduan, nire etxean politika gonda beti oso presente, eta orduan niri hortik handatorkit, baina egia da ere, nire amak daukala beldurra handia nik sufritzeko edo nik jasateko bera jasan duena. Claro. Orduan, bai askoten esan diela, jargi kontuz ezakizer, baina baita ere manifetaran joanean, osea, jo nintzanean, Aitor eta Galderren manifara Gasteizera, azkenekora, nire ama zegoen, esan zidan, seguro jongo zea ezakizer danik, bai, porque, osea, gaurak eskatzen du. Bino, bai egia da, nire ama batzutan saiatzen dela, frenatzen, baina nik, osea, ezin naiz isilik egon edo. Aurrengatik daukagun beldurra, guregatik dugun beldurra, baina handiagoa da. Ja, hori esaten dute. Esate dizut horrela da. Gainean, pixkat esan dezu torturatua izan zela eta bar, eta urrengo abestia horren inguruan dijoa, ero bai? Bai, hori da, azkenean, hau aterazan nire beste beldur batetikan, baina hori da azkenean pixkat hori ez, pues, nire beste beldur batetikan deribatuzun kanta honek, ez zaidala nik ez dut tortura bizi izan, inundik inorare,
Binoi, eta bueno, azkenean bai kanta hau sortu nuela salatzeko, hori, Euskaldun askok bizi izan duten tortura kartzeletan, osea, ez dakit 6.000 biktima dien gutxienez, eta fijo ez dakizkigun asko edo, eta pixka bat hori salatzeko, ze da zerbait dagola eskutuan, bakarrik hitz egiten da, hori, instituzioi interesatzen zaien horretaz, esaten da, eta asesinos ez dakiz zer, deskontekstualizatzen da guztiz, eta ez hitz egiten ez torturari buruz, ez galei buruz, ez Euskal Herriak ukidun zapalkuntzari buruz. Era bat ados. Eta gaur egun, isilik egon ziren juez horiek, orain doaz de derechos humanos, eta da distopia bat. Bai. En fin, bueno, guazen abesti entzutea, eta... Bai. Oaingoan ez eta afinatu behar. Beldur naiz, iluntasuna besterik ez dago, ez dakit segunden, goiz eguerdi edo arratsalde. Milaka kolpe, poltsak gehiagitan probatu dut. Bortxaketa ere, jakin dut zer den, nire izaera suntsitu dute. Beldur naiz, hemen gorrotoa besterik ez dago. Ez dakit nonagoen, lau pareten artean giltzapetu naute. Ziega zuloan sartu naute, ta bakardadean utzi naute. Nire ideia da pentsaera, ez die hori egiteko eskubiderik ematen. Beldur naiz, nire kidearen oiuak daude hemen. Ez dakit noiz arte, nire gorputzak bizira ongo duen. Lurrera bota ninduten baina, nita besteak zutitu gara. Ugatik eta hildakoengatik, haien ahotsa gugarelako. Aurrera, gure historia kontatuz, zindartsuago, milaka hots elkarrekin. Diska kontzeptu hau, beldurrarena, agian ez da ohikoa pop musikan, baina tratatzen dituzun gaiak are arraroagoa pop musikan alako gaiak tratatzea, alako gaiak erreflexatzea. Bai, izan daiteke, baina azkenean ikuste dut, hori, dela, baita ere probatu behar dela, osea, eske ematen du popean askotan mezuak direla superrutxak, eta nik uste bete behar direla, pop estiloko kantak, mezuz eta bar. Eta baita, ere hori da gaur egungo gauzagian, ez? Baina duela, eske nik txikitan askotan juten nintzen Anjedualderen kontzertutara, zen ere ama oso fana zan. Eta Anjedualde jotzen duen musika da oso lasaia, edo, izan daiteke pixkat, pop rock edo. Bino... Esan nahi nun, ez dela bakarra, baina ez dela ohikoa. Ez, eta horita, adibidez Anjedualdek dauka, torturaren aurka ez dakiz ez. Eta nik uste dut bai, eman behar dugula pixkat pauso hori, osea,
Guai dago ere hitz egitea, ze ondo pasatu duten juergan eta goazen denok juergara eta goazen denok dantzara, baina baita nik uste dut artea badela edo musika edo aldela izan bide bat ere gauzak salatzeko edo hori gizarteari buruz hitz egiteko eta ez dakit. Batez aprobetxatu berdela. Pentsarazteko gutxienez. Hori da, eta eta nire adibidez gustatzen zait, ez dakit, roten eta piperrak eta olakoak. Baina, dira bigarai oso desberdin. Baina ez dakit, baina bitaren musikala saietik bai basalatzea gauzak eta azkenean musikala saien entzuten dugunean nik uste dut baita ere gure burua dagola beste leku batean, ez? Osea, entzuten dugunean, igual gaudenan oiukatzen, pues, ez dakit, pues mierda de ciudad, no sé qué. Hor gaude, gaude oiuka, baina nik uste dut baita ere lasaitasunetik datorrela hausnarketa igual. Eta aprobetxatu behar da, popa igual lasaiagoa dela, hori, sartzeko, hori gai sozialak eta denuntziak eta bar. Ze guai. Zorionak, gauza batzuk puskatu dizkiazu gaur, me gusta. Bai. Leno, astu zait esatea, Kilasisan, barkatu. Kolaboratu zenuen, Iker Lauroa kolaboratu zuen zurekin. Entzitun konponketak. Bai, izena handia da, gero da etorriko danagatik, baina nola lortzen da hori? Osea, esatet laguna da, kontaktu daukazu. Osea, nik hasieran enekin ezer, eta gaur egun ere ezakit ezer. Orduan nik juten naiz galdetzen. Eta orduan euskanez kantak esan nun, beharko nuke estudio bat gainera mailari ematen nion txapa guztia. Nola aldetatera nik diskoa, nola aldetin? Eta, deitu nuen ame estudiora, eta esan nion, hori nik nekan ideia ezak zer, nio behar nuela norbait osatzeko kantak, eta bera xular izan zen jarri zena kontaktuan Ikerrekin, eta horrela izan zen. Osea, estudio batekin hitz egin, eta ni enkargatuko naiz hortaz. Bai, horrela. Zeren bigarren diskan izen pixkata untiago bat lortu ezu? Bai. Nola? Bai. Pablo Novoa. Nola? Ez ulertizun nor da, Dani, Pablo Novoa. Gauza da, izan zan pixkata antzeko, nijo nintzen aritzarregin gana, ze nero osaba arotza zan leno, eta bandu zan lanian, eraikitzen aritzarregin estudioa. Eta orduan jo nintzen beraren gana, eta nero osaba bai etorri izan, eta horrezak izan. Eta kontatu nion pixka nire ideia, beldurrarekin dantzan diskoa, kantak banezkanta. Eta esan zian, hasieran komentatuko ziola Ola Salvadorren gitarristari uste dut. Eta, deitu zian, eta liatu dagoela, baina bilatuko den norbaitani. Bilatuko den norbait. Eta behin deitzen dit, eta hitz egin dut Pablo Novarekin dani. Eta izan zen superfuerte niretzat. Normal. Baina esaten dut, harrigarria eta Bibael, batean ezagutzen ez duen izen batekin, kolaboratukoet, baina ni uste Galizien bizi dela. Bai, eski batzut dago Galizien, beste batzutan Madrilen nik uste dago Buenafuente da. Buenafuenteren programan, piratarekin taula. Eta gero esan zian bai askotan etortzen dela Euskal Herrira. Eske hori da, imaginatua, ez dakit ez da ere blatzek nola kontaktatu zuen berarekin, baina bi kontakt, ez dakit? Ez dakit, izan zan dena telefonoz eta whatsappez eta emailez, nik pertsona noa indik ez dut ezagutu, de hecho esan nion, etortzen zean abisatu eta ematei zut disko bat, eta abisatuko izut, baina, egunen batean ezagutuko dit. Baina, dena izan zen, hori, WhatsAppetik, edo nik azaltzen nion babitu, nik nahet kanta honekin, dauzkat buruan soinu hauek, nahet kanta hau izatea horrela, letrak hau kontatzen du, karo, tipoak euskera ez ulertzen, eta orduan, pixkat mezu hau lertzeko, atmosfera zeintzen eta bar. Kontatzen zen nion zaren inguruan ziren? Bai, audioiek, usteet galdu nitula audioak, baina ziren audio batzuk, igual 4 minutu esplikatzen, eta... Podcastak bidaltzen zenizkion. Hori da. Eta berak gaina esaten zian, eskertzen zuela asko jakitea abestia, abestiak zesan nahi zunta, hola? Eta izan zen, berarekin lanitea oso erreixa. Zera, pertsona super majo, super gertukoa, ez dakit. Ez zera lehenengoa esaten duna. Ni ez dut esagutzen, baina deskripzioa antzekoa egiten dezue asko.
Bai. Eta ikusi berak ere bai kolaboratzen dula desente, beste artista batzuekin eta bar. Nola, osea, azkenean ze lan egiten zuen Aritzek eta ze lan egiten zuen Pablok? Osea, ze figura zeukaten bakoitzak? Gauza da, Pablo kitenzuna zen, hartun, pues nik bihaltzen izkion kantak gitarra eta hotxakin, eta orduan osatzen zuen pixkat, pues hori, bateria, bajoa, sinteak eta bar, osea, hori dena. Eta gero Aritzekin zuna izan zen. Grabatua edo ordenagailuz? Nik uste gauza batzuk grabatuak eta beste batzuk ordenagailuz. Eta gero Aritzek itenzuna zen, hori dena nahastu, gauza berriak gehitu edo gauza batzuk editatu, horregon ginen elkarrekin lanian hortan. Eta gero nire hotxak grabatu eta gero gauza berriak grabatu, horien artean, hemen dago Mikel dela nire taldeko bateria, jolea. Eta Mikele bai etorri izan gauza batzuk eitzea, Manu ere gitarrista, orain ez dago hemen. Baina bai etorri izan gitarra batzuk grabatzea. Zen momentutan erabaki zenun bigarren diska defendatuko zenuela talde formatuan? Nik dauka bere historia. Nik bidalin un proposamena, nik ez neukan ez da diskoa grabatuta, nekin grabatuko nuela neukan data hartuta, baina ez neukan ezer, ez neukan ez talderik, ez diskoa grabatua ez ezer. Eta proposatu nun Durangoko azokan aurkezteko diskoa, osea, zuzeneko emanalditarako, eta hartu zuten proposamena, eta esan ziaten, goatzen izela abuztua edo iraila hasiera, osea, abuztua bukaera edo iraila hasiera. Eta, jotzeko, eta karo, nik aurkeztu nun proposamena joko nuela bandarekin ez dakizer, eta neukan ezer. Azaro iraia eta azaro iraia, abuztu iraia esan zu. Bai. Eta, zen euskan 2 hilabete prestatzeko talde bat. Talde bat, disko bat, ez diskoa, abestiakinak zeuden, konponduak eta guzti, bineo grabatu bertzan. Eta batean, bai alia da, hemen zeu zerrin berdet. Eta, kontaktatuz ez dakizer, lortu genuen taldea, ibili gehian atoda hostian saiatzen, izan zan pixkat kaotikoa, baina disfrutatu genuen, bai. Eta... Esaten dute ondo pasazutela. Ni uste tentsio puntu bat egon bardula, esaten que nos pilla el toro! Bai. Ez que gainea, adibidez dago Mikel, dela, como... nervioa eta benga, aurrera eta nineiz como super chill, orduan gaude bilekor Gini eta Jan, bai. Eta nik uste Mikel batzutan orduri jarri daitekela nire lasaitasunakin. Baina, Gerturatu nahiteke galdera bat egitea? Bai, gerturatu zaitezke eta horrela ikuste zaitugu kamaran. Etorri. Bai, ez, jakin nahi nuke, lehenik eta behin, zer ikusi zenuten, etorri zitzaizuen 22 urteko gaztetxo bat, esaten, talde bat sortu nahi dut, zer gaitik esan baiet, edo zer pasatzen hor? Nonde gana zirea, denbora pixka pasada, baina bai, ilargi ikusten dugun modukua da, horrelakoa da, transparentea da, eta niri hasieratik horrek liluratu nago beti beregatik, ez? Osea, ilargik ez daka inongo kontrafondorik, eta gero iruditzen zait, eta gero ja lanean hasieratik susmatu nuen, eta gero konprobatu dut, oso pertsona langilea dela, gauzak oso argi ditula, eta niri bere adineko emakume batengan horrek asko harritzen nau. Eta onerako, ez da? Niri horrek engantzatu nago Ilargirekin, eta berarekin gustora nago lanean horregatik. Ole! Esan diote, Bai, askotan, bai. Oso polita. Bezak, iturrengo abestia pasako gea, eta jun prestatzen sarrerak, ze gero zozketa dator, bale? Eskerrik asko. Izena? Mikel. Mikel. Mikel Zubiria horretakoa. Dauka talde bate bai Tritones, atzo jozuten niesenen. Eta da bideoklipa gertzen zehara. Hori da. Antzez lana gutxie batzuen artean dago bera atea zala bideoklip batean. Hori da, Tritonesen.
Begiak begiratu ditut, hor dago nire haurtzaroa, aitona monekin argazkia, herri hartako kaletan, eta itzuli nahi nuke oroitzapen hoietara, ausardia zertzen jakin gabe, ausarta nintzeneko garai hartara. Familiako bazkariak, jadanik ez dauden melodiak, amaren bapateko ipuinak, aitarekin mendian, anaiarekin jolasean, lengusinekin barrezka, nire mundu magikoetan bizirik sentitzen, eta itzuli nahi nuke oroitzapen hoietara, ausardia zertzen jakin gabe, ausarta nintzeneko garai hartara, eta itzuli nahi nuke oroitzapen hoietara, ausardia zertzen jakin gabe, ausarta nintzeneko garai hartara, eta itzuli nahi nuke oroitzapen hoietara, ausardia zertzen jakin gabe, ausarta nintzeneko garai hartara. Haurtzarora itzuli beharreko edo nahi izateko abestia. Bueno, perolo batearako dugu, orain zozketatxo bat daukagu. Galduko dezu zozketa, Bai. Bueno, gerturatu peroloa eta a ber. Nik hartu berde. Hombre, mano inocente. 53. 4, 3. Zu. Zu! Bueno. Orain. Ez, baina zu galderaren bat egingo ezo. Lasai. A ber, ba. Zu zera hemen oberen esagutzen duenetakoa. Gutaz aparte, ez? Gaur kontatu dituen gauza guztiakin. Ez du gauza asko utzi kontatzeko. Ez dakit. Nola ikusten duzu zure burua, badakigu munduaren, nik badakit berak oso ikuspegi profesionaletik planteatzen duela bere bidea, ez? Eta bere etorkizuna, eta nola ikusten duzu etorkizunean zure ibilbidea musikari lotuta, zer emango lizuken musikak edo zer gustatuko litzaizuken musikak zuri ematea? Nik uste dut, zer eman. Nik espero dut ez aldatzea gutxienez, ez dakit ari nahi zen erantzuten galdera, baina bueno. Nik espero dut ez aldatzea momentu honetan, edo urte hauetan eukideten ilusioa musika egiteko. Ez dudana nahi da
diskoak edo kantak bilakatzea produktu bat, eta gotea pixkat kapitalismoaren menpe, banagola, denak bezala, baina ez iritsi nahi puntu horretara de ateatzituta abestiak dirua irabazteko eta berdin zaiz esaten deten, abestitan, ikusten nire burua balantzen momentu horretan edo, bizitzako momentu bakoitzean eragiten didaten gaiak, eta batez ere, pentsatu nahi detena da, jarrituko dudala musika egiten, pixkat hori, nire barneak ateratzeko eta ez produktu bezala, dirua irabazteko. Hori da. Zintzotasunetik. Hori da, hori pentsatu nahi dut eta nik uste dut horretan jarraituko dudala. Eta, bueno. Zorionak, espero dugu ere bai. Eta bigarren zenbakia. Honea etorriko naiz. A ber, 29. Kamaran atzean daudenak ez daukate etiketik, así que... Zu, hostia. 29, venga. Eta... Gero zozketatu dezakezue familian artean, zozketatu erregalatu dezakezue, eta... Hori ja berak nahi dena. Berantzako, ez zure izena barkatu? Naia. Eta berantzako galdera? Norekin gustatuko jatzun neite aurrengo kolaborazioa. Hostia. Tik-tak-tik, hola. Ez dakit... eski, hau da super friki, baina beti, lehen esan dut txikitan askotan jo nintzalan Jodo Alderen kontzertutara. Eta niretzako, da como txikitan dozkaten oroitzapenak, kontzertuenak, bi erantzungo ditut. Dia Jodo Alderenak, eta gustatuko litzaiake pila egitea berarekin kolaborazio bat, ze azkenean nigan izan du kriston influentzia, ze hori txikitatikan entzun deten horbait da, eta igual gaur egun ja ezain beste entzuten, baina hori. Eta gero beste bat, niri txikitan oparitu ziaten lehenengo diskoa, izan zen Ken Zazpiren bidean diskoa, agertzen dena besti bat ilargia, eta ni sentitzen nintzen super berezi, esaten nun, daukat abesti bat. Zuretzako eginda, esklusibok. Eta ardun, Einaute Lorrietakin ebai kolaborazio bat itea, niretzako izango zen super guai. Daukazun suerteakin, bakarrik jarri bergea kontaktuan, eta jazta. Bueno. Eskerik asko denoi. Eta, azkeneko, juna aurretik, jendeak entzun dezan zure musika, eta saldu beharko dugu, zure sare sozialak, non entzun zure musika. Nire sare sozialak, Instagramen, ilargi_a. Gero... Ni horregatik uste nuen proiektua zela ilargia. Naiz Ilargi Arrizabalaga, orduan... Eta Alberdi, orduan, pues... Eske pixka tonto naiz. Gero, Facebooken, uste dela facebook.com/ilargi. Claro, horrez dago konfusiorik. Eta gero, Spotifyen ilargi bilatuta, eta YouTubeen ere... YouTubeen uste jarri nula @ bat, ezakin nola, altzela jarri, eta bilatuta @ilargi_a ebai agertzen da. Eta gero daukat webgunea batzutan aktualizatzen detela, dela ilargi.eus. Eta... Horre hongo jazteka guztik, ez? Baina ez dakit funtzionatzen duten... Eta norbaitek entzuna ibane badu, berriro azkeneko 30 segunduak atzera jun, eta berriro entzun esteka, eta hori da. Eta gero Bandcampen ebai. Claro. Bilatuta Ilargi beldurrarekin dantzan edo. Eta gainan bertan erosi dezakezu diska. Hori da. Materia... boltsak edo. Tote bajak ebai daude. Eta hori. Eta nik bidaltzen dute etxera. Hortan banaiz. Jasotzen dudanean eskari bat Bandcampetik, bidaltzen dut berehala. Zeba, gaina ilusia bete dut esatetai. Bueno... Eta leheno ahaztu zaiana galdetzea, gaur egun gestio kulturalak ikasten zabiltz? Zergaitik? Gauza da, nik nahi nula zer gehiago ikasi, nahi nun inkapa ebai, binonekan inglesa. Eta aparte esaten nun nahi, zer gehiago ikasi, arte dramatikoa eta geho. Eta jarrintzan masterrak behitzen,
eta ikusi nun zegoela Bilboko Alondigan, gaur egun Azkuna zentroan. Master bat dela pixkat gestio kultural lan inguruan, sorkuntzan inguruan, osea, daude como gauza, osea, palo asko mateia. Eta deitzen da, de hecho, teoría y práctica del arte y la cultura contemporánea. Eta nabil hor master egiten, eta TFM-an ari naiz garatzen, bueno, edo garatuko detze, baindikan, enaiz hasi behar, ja, espero dut hau ja, igotzen dugunean, ez duzuenean ja gotea TFM hasia, porque ez dela. Eta garatuko dut urrengo diskoaren sorkuntza prozesua, TFM-an. Aha. Osa, ja buruari bueltaka... Bai, ja bai. Bueno, Mikel egia badaki, dena. Bueno, hor utziko dugu sekretua, eta... Bai. Jo, orduan azkar zoaz. 19 direki lehenengo diska, bueno, 2019 batean igoa, baina, bueno, 2022an bigarrena. Bai, bueno, bino diskoa bosateako da, nahi lasaitasunakin hartu, eta... Ja, beldurra nuen. 25, ez daki noiz ateako da, bino... Vale, ez lasai. 24an fijo ez ez. Vale, oso ondo. Eta hori... Bueno, bere sare sozialak hor dauzkazue, gureak marrumakulturalak.eu zen aurkituko dituzue guztiak, baina beti esaten duguna da, bira, azken aldian gertatzen den guztiarekin, meta hasi den zentsurarekin eta horrela gaude kokoteraino. Beraz, albalin badezu ez erabili, hobeto. Baina Telegram kanal bat dugu, non agenda bezala erabiltzen dugun, beraz, Telegramean sartu, arpidetu marruma kulturaletara, eta hor bakarrik igotzen dugu urrengo ekimena zein izango den. Agenda bezala, perfektua. Eta besterik gabe, eskerrak eman bardizkizuegu, lehenik, bueno, barran Alex dago, ez du entzungo, beraz, txaloak super alto eman bardizkizuegu. Hemen atzean teknikari lanetan gaur hemen ampli bat erabiltzen bestea zarata egiten zula eta bar txusta bainatan txustegi. Ni gaur inoiz baina patotxoagoa, bakoki elkarrizketan eta bideoa editatuko duena, eskerrak asko. Eta nola ez zuei etortzeagatik. Eskerrik asko ilargi, eta azkeneko abestian aurretikan hitzak, agurrak eta bar, zuri utziko izkizut. Txaituko nahi ziten mi gauzak batea. Eskerrik asko etortzeagatik, gaina eske dia super gertukoak denak. Eta baita ere zuei hau egiteagatik, ze olako gauzak azkenean beharrezkoak dira pixka bat, gero afinatuko. Beharrezkoak dira beste kultura alternatibo baten alde egiten duten ekimenak, eta orduan, kriston lan egiten dezute, orduan eskerrik asko horregatik, eta ni super gustora egon du naiz. Saiatzen gea. Eskerrik asko. Baso ilun batean esnatu egin berri naiz, ni bakarrik barnean zuaitzak piztiz beteak, nire atzetik itzal ilun bat ageri da, zuzara berriz ere hemen zaude, eta zatuz nirekin dantzatzera, gauak irauten duen bitartean, dantzatu zaize bilakatuz, aireratuko nauena, eta zatuz nirekin dantzatzera, gauak irauten duen bitartean, dantzatu zaize bilakatuz, aireratuko nauena.
bitartean, dantzatu zaize bilakatuz, aireratuko nauena, eta begietara begiratuz, egunak argitzen hasi du, piztiak